Kaixo egunon, gaur hasiko gaia, goazen 13 eta mira, torri. Lehenengo eguna da, ikustezu hemen jende guztia dagoela. Hemen ja prozesatzen, makillatzen, begira Jon, esan kaixo. Kaixo egunon! Hasiko gara, eta hemendik begira etorri. Dakago pertsonai berri bat. Kaia, Ane. Bueno, guain ez dugu kaso egingo, baino, bere lehenengo eguna da eta beak ingo du musikala lehenengo egunean, osea que... Egunon guztioi hemen gaude prest, bueno, ni prest. Zeba, hemen hau itxaiten nori. Ander, torri nerekin betxu. Eske, karo, Rokik daka denbora batzuk eta Anderrek beste batzuk. Oskotxo! Esan, Roketxu. Zenbat faltaz ezu? Baina bukatu dut. Eske, zein bio dugu, Ander? Orain, Ubia ireki? Bai, bigarren unitatea irekiko dugu zuaitzean, gu biok batera. Guazen 13. Bai, lasaitxu, Bai, guazen 13. Lasai, ja. Eske, karo, dislexia batzutan harrapatzen dago eta. 12 ez, 13. Guazen 12, aurten 13. Gaizka eta Adriana Gea, Luka eta Laia, eta gaur lehenengo unitatea irekiko dugu. Eta gaude gogotxu, ez da? Gogotxu, urduri... Bai, pixka denetarik. Bai, baina oso pozik. Oso pozik gaude. Ai. Bueno, ikusi duzue Joritz basaka bira bueltatzen dela. Eta, dago, pertsona berri bat, nire herrik berdinekoa, zarautzekoa, Ane Sarasua, eta bere lehengo egunean egin du sekulako musikala. Hemen dago gurekin, mira. Kaixo, bai, oso ondo estrenatu naiz musikal bat grabatzen, baina oso divertigarria izan da. Ni dantzaria naiz, orduan gustatu zait dantzatzea, eta disfrutatu egia da euria hasi dula, eta barretar, baina hori ez da nabarituko, ikusiko zen. Ni iritsi nahizenako super polita zegoen, beraz. Bueno, beak esate bau. Ikusiko zuen. Ondo. Hotza egiten dugu. Bai, hotza egiten dugu. Berez lasaikoa ze. Baina... Ordu ondo, gero falta gara. Bai, eta oso ondo egiten nahi gara. Bara, beste. Goizea daukagu jaione, eski goizetik gaude jalan. Nik gaur sortea izan dut, ze ordu batetan sartu naiz, eta goiza lasai hartu dut, lo egiteko, eta gidoiak ikasteko noski baietz. Eta nire lehenengo sekuentzia, pakaiarekin izango da, nerekin, makina bat dela, eta hoixe, izue, lehenengo eguna nahiko lasaia ez da, ea urrengoak nola datu zen. Eguneko azken sekuentzia grabatzera guaz. Ubia ireki dut goizean eta orain bata itxiko dut. Eta gainera, Karla eta Marenekin grabatuko dut, baina ezin dituzu ikusi spoiler oso handia delako beraz. Kaixo! Bueno, bukatu dugu lehen grabazio eguna. Eta, bueno, nola ikusi duzu? Nik super ondo ikusi, Primera junda dela, denetarik egin dugu, itxarrak jo dugu, kaitak egin ere. Oso divertigarria. Bai. Eskait nekatuta gaude. Bai, ja, egun luze izan da. Bai. Baina oso pozik. Oso polita. Bai. Orain ja, etxera, eta bihar beste egun bat izango da. Hale. Agur. Zian daite egiten dezuen.